Beno, jardunaldiari ekingo diogu berriro, orain lan erreformaren ondorioetan jarriko dugu arreta. Han transcurrido casi 3 meses. Ia 3 hilabete pasatu dira lan erreforma indarrean jarri zenetik, eta hasiera-hasieratik eragina nabarmena izan da. Ikusten ari gara enplegua nola aldatzen ari da, zenolako bilakaera izaten ari den. Askoz dinamikoagoa barne produktu gordina baino, eta 27% lanpostuen eta kontratazioen 27% mugarik gabeko edo laboral de España y en el vasco. Y se los hemos pedido a 2 enplegu mugabeak izan dira. Eta Federico Muñiz eta Javier Ramos gonbidatu nahi ditut, eszenatokira, Txalo. Y Javier, aquí. Primero se los hemos pedido a Federico. Bueno, lehenbizi Federico Muñizek iritze egingo du SEPeko estatistika eta informazioko zuzendari orde nagusia da 2008tik hona. SISPeren ardura dauka, informazio zerbitzuak hartzen ditu, behatokia ere bai, ikusten da zenbat langabe dauden, eta Europar Batasuneko taldeetan edo ordezkaritza dauka, Federikok. Lehen aipatu da datuak behar ditugula erabakiak hartzen hasteko eta behar bezala ebaluatzeko ere bai ikustagun. Ia 3 hilabete gero zein den panorama. Egunon, Federico, egunon Eba, egunon guztioi, eta mila esker gu hona gonbidatzeagatik Bilbora, Euskadira, egun fresko honetan. Ez zaituztegu datuekin zigortu nahi, baina balio bat eskaini nahi diogu. Lehen esan da datuak erabili egin behar direla, ez? Urre gorria, baina garrantzitsuagoak, baliotsuagoak baitira. Eta laguntzen dute ebidentzietan oinarritutako erabakiak hartzen. Maila estrategikoetan beharrezkoa da hori, ebidentziak ikustea, gero erabakiak hartzeko. Lan erreforma zer esan, konplexuak direla, baina hor badago oinarrizko ideia bat. Eta da, zerbitzu bat, jarduera bat, modu jarraituan ematen baldin bada, mugarik gabe, bai enpresa batean, bai erakunde publiko batean, hor lan harreman bat sortu behar da, baina horrek ere mugabea izan behar du. Hori egiten alda, batzuetan bai, beste batzuetan ez. Gehienetan bai, baina batzuetan ez. Hor badaukagu kultura bat ez da, denbora bat eman gordiogu, saiatu egingo gara lehenbizi, proban jarriko dugu, ikusiko dugu funtzionatzen duen ala ez. Baina enpresa batean, lehioak egiten baldin badituzte, produkzioan, ekoizpenean gora berak egongo dira, baina azken batean egunero atera beharko dituzte, eta orduan kontratazioak mugabea izan beharko du. Eta oso kasu zehatzetan, orduan behin-behineko kontratuak ere egin beharko dira. Tira, hori etzen horrela gertatzen ari, eta dualtasuna sortzen ari izan. Alegia, herrialde baten lan merkatuaren irudi horretan zenbak ziren kontratu mugabeak eta zeintzuk ez. Europar Batasunean 10% ziren, behar badago gutxiago ere bai, behin-behineko proktatuetan lan egiten zutenak, Espainian, bikoitza zen datua, 25 garai batean orain 20. Beraz, hori ezoikoa zen, uharte bat ginen gure inguruan. Eta
zeintzuk ziren dualtasun horren kaltea edo? Bueno, Europatik esate zitzaigun, mundu funtsatik, diru funtsetik, OCDetik eta bar, beti esaten zitzaigun, dualtasun hori murriztu egin behar genuela, gehiagizkoa bai zen Europar Batasuneko handiena. Murriztu egin behar duzu, jaitsi egin behar duzu dualtasun hori. Zergatik? Ez dago esan beharrik, ez da? Ze langile baten eta enpresa baten arteko harremana baldin bada, mugagabeko kontratu bat, horrek onurak ekartzen ditu, pertsona hori, egonkorrago dago, hobeto dago, hobeto ulertuko du baitare enpresa, gehiago implikatuko da, enpresa horren erabakietan edo jardunean, eta alderantziz ere bai, enpresa horrek ikusiko du, langilea zaindu beharreko norbait bezala, ezta? Eta zenbat eta gehiago jetxi dualtasuna, gauzak hobeto egiten dira, hobeto funtzionatzen dute gauzek. Eta lan erreforma horretara dator. Esan nahi du, modu formalean eta zehatzean, zerbitzua, arreta, jarduera, mugagabe baldin bada, kontratuak ere halakoa behar duela izan, mugagabea. Eta hori gertatzen ari alda. Bai, argi eta garbi, bai, funtzionatzen ari da. Ze datuak agerikoak dira, araudien aldaketa hori egin denetik, aldaketak etorri dira, onurak etorri dira. Kontratu mugagabeak 5 aldiz biderkatu dira hilean. 2 milioi kontratazioren berri ematen zen hilero, eta horietatik 180 aldi baterakoak izaten ziren. 150.000, 200.000. Horixe zen tartea. Orain berriz, apirilean eta maiatzean, batez besteko kontratazioaren 140 estatuan mugagabea izan da. Euskadin, batez bestekoa 60.000 inguru ziren hilean, eta horietatik 110 inguru mugagabeak izaten ziren. Euskadiko lan merkatua onduagoa dago, egonkorrago dago, eta esan bezala 9/11 izaten zen batez besteko proportzioa. Eta bi kasuetan, Espainiakoan eta Euskadikoan, 5 aldiz biderkatu dira. Bider 5 da orain datu hori. Eta norbaitek esango du, orain aldi bereko kontratazioak ezin baldin badira egin, mugagabeak izango dira, ez? Hori esango duzu, azter dezagun hori zehaztasun gehiagorekin. Lan merkatuak eskaintzen du, eskaintzen duena. Alegia, enpresa batek lanaldi osorako behar duenean, pertsona bat, hori egiten du, kontratu hori ematen dio. Eta erreforma hau gertatu aurretik, zegoen datu hori, alegia, lanaldi osokoa, baina modu mugagabean hori jetxi da. Beraz, kontratatzeko modua gertatu da. Lehen behin-behineko edo hobeto esan da, jardunaldi murriztuan egiten zena hori ere jetxi egin da. Orduan, zentzu komunak idatzen gaitu hor beharren arabera egiten da. Lehen behin-behineko kontratua zirenak orain behin-betikoak dira, mugagabeak dira. Mugagabe diskontinuo deritzon hoiek, ez dira etorri lehen aipatu ditugun bi modu hoiek ordeztea, ez? Aldikako edo sasoiko lan hoietan beharrak sortzen direnean, orduan iritsi dira behin-behineko edo beto esan da mugagabe diskontinuo diritzon hoiek.
Kontratu mugagabe diskontinuak beraz. Eta hor igoera bat egon da. Kontratu mugagabe gora egin dute, eta hortik dualtasuna erortzen ari da. Denbora beharko du jakina, bi hilabete daramatzagu lanean erreforma honekin, hasierako hilabeteak karentziazkoak izan ziren, beraz indarrean sartu zen abenduan, baina lehenbiziko 3 hilabetetan karentzia fase hori izan genuen. Kontratazio maila globala, ikusiko dugu jetxi ingo dela, ze gero eta kontratu mugagabe gehiago daudenez, ez dira inbeste kontratazio egin behar izango urtean zehar. Hola, azaltzen dugu Euskadin datuak hain harrigarriak ez izatea, ez da lan erreformaren ondorioz. Ze hor portzentaia pixkat ezberdinak dira, esaten da Espainian 40% direla mugagabeak une honetan, eta gorakada horri dagokionez eta Euskadin 30%, baina zergatik lehen datuak hobeak zirelako Euskadin, Egoera, normalizatuagoa zegoen Euskadin, eta horregatik behar bada kontratu mugagaben biderkatzea ez da bostekoa izango, ez da? Baina, bai, bukatzen goaz. Amaitzeko. Lan erreforma funtzionatzen ari da ez bakarrik estatistikei dagokienez, baizik eta afiliazio tarteak ere, gorantza doaz, hau ez da nire arloa, gizarte segurantzako lankidena baizik, baina afiliazio tarteak gora egin du 20% inguru gora egin ere, eta behar bada hori da daukagun datu onena, gure lan merkatuan gertatzen ari dena. Baloi pilo bat utzi dituzu hor, gero gola sartzeko, saiatuko gara denbora hartzen. Javier Ramos daukagu, gurekin, lan eta enplegu saileko aholkularia da, lanbide hobetzen, enplegu zerbitzu eta lan egin du beti, lan merkatuaren behatokiaren zuzendaria izan da, gaurko lanbideren oinarrian egon ziren zerbitzuetan ardurak izan zituen baita ere, baita lanbide.neten lanbideren lehen zuzendari izan sortu zenean, eta lehenengo galdera izango litzateke edo eskatuko nizuke lehen parte hartze honetan, ea Euskadiren kasua orain egin den diagnosi horrekin, islatuta ikusten dezun, hala ez, eta gero, Federikok eman dituen datuen hoiei dagokienez, hausnarketa bat eskatuko nizuke, nolakoa da lan erreforma, ze lortu nahi zuen, edo etorkizunera begira ote dagoen, ez hainbeste datuetan sartzea, Federikok eman baititu, baizik eta hori osatzeko. Primero agradeceros la eguno lehenik eta behin, eskerrak denoi hemen oteagatik. Nik Federikok egin duen bezala ez ditut zifrak emango. Eta zifrak ez ematea ez da ere ihes egitea erreforma laboralaren inguru abarretatik. Hainbat gogoeta egingo ditut, hau da lan erreforma bat azken batean aldaketa bat da araudi batean eta helburua du lan merkatua eraginkorrago egitea. Baina Ebarekin komentatu dudan hau prestatzean, eta nolakoa da gure lan merkatua? Ze merkatu dugu? Lan erreforma honek ze merkaturen gain jarduten du? Behin inpaktuak ikusita, kezkatzen zaituen lehenengo gauza da ze agertokietara hurbiltzen ari gara. Hau da, lan merkatua aurrera doa eta erreformak kojunturala ere bada. Eta ze eraldaketa ze etorkizuneko erreforma espero dira. Horixe prestatu dut eta ideiak ezazteko hementxe dugu diapositiba. Azken 14 urtean gertatu dena aztertuz,
Lan merkatu bat dugu Euskadin, ezakit orokortuta dagoen edo estatu osora estrapolatu daitekeen, eta ezaugarri jakin batzuk ditu. Lan erreformak horren gain eragin nahi du gaur egun zer dugu jarduera tasa murriztua. Hori garrantzitsua da. Hau da, pertsonei dagokienez Euskadin tasa murritza da. Okupazioa mantentzen dugu. Hau da, hasi gara okupazio errekorrak izaten, baina 2008 antzekoa 14 urte pasatu dira eta egoera berdinean gaude. Langabezia handiagoa dugu objektiboki, garai hartan gutxiago zeuden langabezian gaur baino. Eta okupazio handiagoa dugu aldi baterako lanaldi partzialetan. Eta ikus dezagun, espero dezagun, lan erreformak hori konponduko duela. Gatazka gutxiago ditugu, hori da sortu duguna urte hauetan guztietan, parametro hobeak ditugu osasunean eta segurtasunean. Kontziliazio baldintzak hobetu egin dira. Biztanleria aktibo handia dugu kualifikazio mailarik onenarekin azken garaitan, pobrezia tasak murriztu egin dira, eta berdintasuna parametroa edo diskriminaziorik ez alda parametroak oso antzekoak dire 2008arekin konparatuz, eta soldaten erosmen ahalmena jetxe egin da ere. Bai, hori da gutxi gora bera Euskadin duguna. Hau da, honen gainean, erreforma bat dator eta hainbat gauza zuzentzera dator. Erreforma ambiziosoa zen, garrantzitsua zen, baina ez du faktore guztiengan eragiten. Zer bilatzen zuen lan erreformak? Asko luzatu gintezke gai honen inguruan zer nahi du, demoraltasuna zuzendu, Fedek komentatu du, eta gainera alderantzikatu negoziazio kolektiboa zailtzen zuten parametroak, ahalik eta lan baldintzak egokienak lortzeko enpresen malgutasunari kalte egin gabe, eta azkenik legeriara erteak sartze hori da garrantzitsuena. Ze lortu da? Fedek esan duen bezala, merkalan hau orain egiten da ekainean, eta aurtxo bat besterik ez da, ez dio denborarik eman termino kuantitatiboetan aurrera egiteko. Kontan hartu kontatu mugabe dauden, Fedek esandakoa errepikatuko dut, joera oso positiboa da. Bigarrenari dagokionez, itxoin dezagun pixkat, ikus dezagunea araudi berri honek uzten duen lehen zeuden zailtasun horiek negoziazio kolektiboan zuzentzen joaten ote diren. Eta hirugarrena, iruditzen zait, lan erreforma honetan sartuzke arrakasta izango dela. Hemen, datu batzuk emango ditut. Pandemian, otsailean, martxoan, 2020, mundua erori zitzaigun gainera, ikusten zenuen urak nola ies egiten zizun eskuetatik. Bilatu genuenean, une horretan datuak, apirilean zenbat pertsona zeuden erten, ia 115.000 gutxi gora bera erten zeuden une horretan. Pertsona horiek guztiek izan zuten babesare hau erteak seguruenez denak langabeziara joango ziren. Beraz, lan merkatuak duen arazorik handienetako bat, estatu osoan, beti ere krisi bat dagoenan, enplegua suntsitzen dugula Europan gertatzen ez den bezala. Eta gero, 10-12 urte behar ditugu enplegu tasa horiek berreskuratzeko. Ertea, behintzat, da formuletako bat, Europan daudenak bezala, interesgarria odoluste hau saiesteko. Lehen ebak ere galdetu du, guk badugu lan merkatu hori, eta lan merkatu horretan erreformak eragin egin du kontzeptu horiekin, baina une honetan Euskadin norantz goa, zeintzuk dira agertoki horiek norantz mugitzen gara. Hemen zaudeten asko badakizue lanbiden eta sailean eredu ekonometriko bat dugula, futurelan eta predikzioak egiten ditugula. Une honetan ditugun aurreikuspena konturatuz dena ze hauskorra den eta ze horret denak ekartzen dizkigu hor dauden zenbaki horiek guztiak. Beraz, 2021 urtea bukatu genuen 945.000 pertsonekin, baina seguruenez, joerak mantendu ez gero,
enplegu maila 1.085.000 izango da. Ze gertatzen duko da datorren 10-15 urtean, merkatuaren aukerez gainera, jende asko irtengo da auzi demografikotik, erretiroengatik, beraz, aukera netoak, hau da, hor etorkizuneko lan erreformetan zaindu egin beharko ditugu 600.000 inkorporazio, lehen hemen zeuden ikasle horien kasuan 600.000 enplegu aukera non hor sartu behar duten. Baina lehen komentatu dugu, joan den urteko biltzarrean, azaroan, Anton Kostak parte hartu zuen, eta esan zuen batzuetan, garrantzitsuna ez da helmuga, baizik eta transizioa, nola lortzen duzun pilotatzea. Beraz, ontzi hori aukera horiekin guztiarekin gidatzea, horrek behartuko gaitu kontutan hartzea, prozesu horretan, eta etorriko diren lan erreformakin doikuntza kompetentzialak egin beharko dira, gainera profesionalen defizitak egongo dira. Gaur egun baditugu, ikusten ditugu, baina ez dugu modu orokorrean ikusten, ez dira sektore guztietan existitzen. Beraz, baliteke, eremu geografiko baten egotea, Euskadin eta okupazio batan eta sektore batean, baina olio mantxa bada azten doana. Eta gero bat dugu azelera gailu bat, hau da, batzuetan etxean, ematen du, aitari zutela inoiz kasurik egiten, ez? Hau da azeleratzailea. Kontutan hartu behar dugu, eraldaketa horretan, aukerak sortzeko Europak markatzen digun bideari jarraitu behar dugu. Escenarios, qué nuevas transformaciones, qué reformas. Algunas enseñanzas sí que nos trae esta. Horrek irakaspen batzuk ekartzen. Creo que si tuviéramos que hacer un análisis del... Analisi bat egin beharko dugu, 2021 zehar gertatu zenaren inguruan, mundu guztiak pentsatzen zuen oso komplexua zela. Ustedes tremendos, que eso no podía ser. 3 meses después de la... 3 hilabete gero, onertu ondoren, naturaltasun osoa ikusi genuen. Hau da, inolako traumatik gabe ikusi genuen. Eta ez dugu egon behar zain esateko. Los costes inalcanzables también. En ese sentido, si tardamos tanto en producirlas, pues la productividad de gobierno, como la entidad que pone la mesa y los agentes sociales que intenta llegar a esos acuerdos, reconozcamos. Eta, kontutan hartuz batez ere, frogatuta dago hori bideragarria dela. Eta egia da, oraindik ere ez ditugula daturik. Ez dugu informazio sendori jakiteko norantz goazen. Baina nik bai pentsatuko nuke une honetan langabeziaren egoera, denboraltatasunaren egoeraz gain, beste elementu batzuk gelditzen zaigula kalitatea dagokionez, lanaldi partzialak, soldatak, eta uste dut prozesu eraldatzaile bat dagoela eta hor eragin behar dugula lan erreformarekin. Zer esan nahi du lan faktoreak belaunaldian eta aberastasunaren banaketa, eta baita ere pertsonalki uste dut berantz kotizatzen duela. Uste dut gaur egun paradoxa ekonomiko batean bizi garela. Zu unibertsitatean sartzen ginean mundu guztiak esaten zizun, ondasun bat gutxi dagoela, orduan prezioa igo egiten dela. Saldatak ez dira igotzen. Eta segurunez erikusia du, esan dudanekin, ez dago salarioa saldatak igo nahi zituzten enpresen kasua, baizik eta, hau da, ze aberastasun dagoen, ze banaketa egin behar dudan, hori berantz doa. Eta gaur egun teknologia kapitalak bultzatuta, seguruenez, askoz ere protagonismoa handiagoa du. Hor, uste dut erronka dugula datozen urteetan, uste dut hor aplikatu behar ditugula datozen lan erreformak. Federico, azken gogoeta honi dagokioniz, soldatak berantz doaz. Eta zuk ere hola ikusten duzu, edo badauz azalpen bat azalteko zatikan jeisten diren soldatak. Hau da lan eskasia dago hainbat lan postutan, baina soldatak igordez, erantzuna da ez dudala erantzunik. Errealistak izan behar dugu, eta apalak. Ez dut erantzunik. Eta seguronez ez da faktore bakar batengatik. Denborak aldatzen ari dira, eta azken urteetan
oso bizkor ari dira aldatzen. Ikusi dugu gauzak, sekula susmatuko ez genukenak. 3 hilabete gelditu gara etxean, ez ere egin gabe, eta konponbideak aurkitu ditugu. Batzuk babesa izan dute estatuaren aldetik, beste batzutan gure burua berriro asmatu dugu. Erabaki dugu berbada aurreko bizitzak ez gintula asetzen, edo bai. Argi dagoena da, belaunaldi berriak, ikusten ari garen neska mutilek, beste gauza batzuk baloratzen dituztela beren denbora, bere bizikalitatea, baloratzen dituzte harreman pertsonalak, familiartekoak, beren aisia. Behar bada gure belaunaldian, beste gauza batzuk baloratzen genituen, mantxoago ateratzen ginelako familiatik, eta ez zitzegun ajola 10-12 ordu lan egitea diru gehiago goren truke, orain ez gaude egoera horretan. Bera kulturfaktoreak daude, ekonomikoak, eta baita ere la merkatuaren bilakaera nolakoa den, ze prestakuntza behar dauden, eta horren bukatuko du nondik doazen gauzak. Administrazioa garen aldetik apalak izan behar dugu fidagarriak, ahalik eta informazio gehiena bildu behar dugu, eta modu adimentsuan zabaldu. Denboraltasunaren alderdiak egiaztatu ondoren, hau da, partzialtasuna adibidez, hau da, aldatzen ari da lan merkatua, hau egintzen prekaritate mota baten kontra egiteko, aldatzen ari da prekaritate mota, badugu, baina beste modu batean deitzen da. Bueno, kalitatea, prekaritatea, balantzaren bialdea jartzeagatik beti egon da. Une honetan denboraltasuna zuzentzen bada ez du esan nahi bestea gehiago denik. Aurreko mailan datu batzuk begiratu ditut. 16% da Euskadin une honetan lanaldi partzialak dituzten langileak. 26% da gutxi gora bera kontratazio volumen egonkorra. Hau da, denbora partzialekoak direnak, eta 50% da lanaldi partzialean daudenak, eta hori ez dute, onartu nahi ez dutenak. Bez hori kontutan hartu behar da hurrengo erreformetan, eta partzialtasuna Europan askoz ere handiagoa da kuantitatiboki hemen, Euskadin, Espainian, baina ez duzu nahi ez duen jendeak, beraz, ajuste pertsonal eta profesionalak uzten dute, eta soldatak nik ulertzen dut, beharrezkoa dela, soldatei erreparatzea hemen lehen komentatu dute. Batzuk esan dute, gutxi ordaintzen da, bai Silbiak esan du, bai gutxi ordaintzen da, hori objektiboa da, ezin da proposamen personal eta egin ezaugarri horiekin soldatan, baina enpresek bizi duten egoera berbada hori da. Hau da, zin dira koste asumigarriak. Hau da, lortu behar dugu egoera hau ikusi nolak egiten duen atzeraz egoistak izanik kontsumitzaileak gara. Eta ez baditugu diru sarrera horiek, kontsumitzaile eskasak izango ditugu. Gero prekarietatea, hor dauden formulak dira. Tirita bat jarri da horren gainean, baina ikuspegia da nola zuzentzen ditugun besteak. Javierrek esan du, urrengo etorkizuneko erreformak nolakoak izan diren. Erreformak gehiago egongo dira, hau kostatu den guztiarekin, eta hainbeste kostatu izan da, ia juliganak gehala. Egia esan, gehiago egongo da, eta non jarri beharko da fokoa. Nik uste espero dut lan erreforma honek iraun egingo duela 2008ko krisiak langabezia bitik 5 milioira eraman zuen, adierazle makroekonomiko guztiak, ikusten dugu 1 milioi bat pertsona daudela oraindik ere egoera horretan. Eta nik erabat sinestutan nengoen hori orban batzela, ez ginera 3 jetxiko, eta jetxikara berriro 3 milioira. Estatistikaz ari naiz besterik gabe. Beraz, enplegua mantetzearen aldeko apustua, eta lana duintzeko apustua, eta lan esparru
egokiak mantentzea, horrek kostu badu, bai, horrek dirua kostu du Europar herritarraren aldetik, hori den gure zergetik ateratzen da. Baina, espero dezagun erantzukizun hori, gure dirusarretik zerbait gehiago ematea lan egoerak mantentzeko, eta baita ere legeria esparru egonkor baten barruan, espero lagunduko digula, nik espero dut lan erreforma honek urte batzuk irango duela. Biak zaudete enplegu zerbitzuetan, eta orain enplegua zokan gaude, prestakuntza zokan. Egingo duzu egoko eta bat ez dugu denbora askorik, hau da ze desajuste dagoen eskaintza eta eskariaren artean. Hau da, badaude profil batzuk enpresak berrituztenak eta gaur egun arkitzen zailak direnak. Azken txosten bat dut, Confebaskek egindakoak eta esaten zuen, kontratazioaren areagotzearen horretan, kontratatu nahi duten enpreseneko 76ak arazoak dituztela horretarako. 98%ak zailtasunak ditu kontratatzeko sektore batzuetan. Hori gertatzen da, hori ikusten duzue zuek, eta ze arlotan bereziki. Eta zergatik uste duzue, ez dakit, behar bada pila jantzi berritu hemen gauden guztiak. Hau ekonomia esaldiak dira, merkatua ez da gardena, ezin ditugu 110.000 lagun langabezian eta desajuste hauek izatea. Ez da gardena, segurenez, enpresen beharrak egon badaude, hezkuntza sistema egoki bat dugu, ez da txarra, eta ona da, eta jendea, kompetentzia eta eduki baliozkoekin ateratzen da merkatura, baina merkatua ez da gardena. Behar zehatzak ez dira ondo ezagutzen, eta batez ere ajuste denborak, batez ere zerbitzu publikoetan, hobeto landu behar dira. Hor uste dut egon daitekela margina. Hezkuntza sistema zuzena da, la merkatuan gardenagoa, enpresen beharrak ezagunak izan behar dira, eta gero ajusteak, politika aktiboen tresna guztiak lagunduko dute. Eta Fedek esan duen bezala, juligan gogotsu bat naiz eta seguranez, etorkizuneko erreformak bihurtu beharko dute merkatu hau gardenagoa. Denboraz kanpo gaude, eskerrik asko, azkar esango dut. Hemen ez bakarrik IKT-an, baizik eta logistikan, zerbitzuetan, zaintzan, osasun arloan, garraioan, hor zailtasunak daude, hor lana egon badago. Zergatik daude bakanteak? Batzuetan ez dagoelako kualifikazio nahikorik hautagaien artean, ez daudelako soldata egokirik, kontziliazioa konplikatua delako. Horiek dira arrazoiak. Gaindituko dugu, nik uste dut, merkatua egokitu egingo dela, azkenean lan egin behar da, bizi egin behar da, eta jakina gure lana da, ahalik eta zerbitzurik onena eskaintzea, enplegu arloan. Eta horrela neurriak hartzeko eta beti ere laguntzeko. Beraz, zerbitzu publikoek ez dugu agatxo magikoa, baina bai lagundu dezakegula. Bueno, pues, hasta aquí la... Onaino lan erreforma datuetan ez da gehiegirik egon, baina bai gogo eta interesgarri batzuk. Eta egia esan, ez dakit zuetako biek zindek esan du, urteren bat beharko dugula, itxoin beharko dugula ikusteko ea eraginkorra den edo ez lan erreforma. Eta ze alderdi aldatu beharko lirateken urrengo erreformetan. Ni juliganismo horrekin bat egiten dut, eta ze konfiantza eta optimismo erakutsi duzuen Federico Muñiz, Javier Ramos, mila esker.